taldea nik uste dut ondo dagoela, badakigu aurreko partiduan berdinketa lortu genuela eta ez dela erreza izangoan irabaztia, Championsen dagoen talde baten kontra jokatzen dugu eta nahiz eta jakin aukera gutxi ditugula, aukera gutxi horiek aukera gutxi baditugu ere, saiatuko gara esperantzakin goaz eta saiatuko gara partidu hori irabazten eta gutxi gehiago esan dezaket, ez? Bai, ez dakigu, ez? Atzo jokatu genuen eta ordu gutxitan rekuperatu behar dugu jendea, ikusiko dugu, bihar han entrenatzen dugu arratsaldean eta erabakiko dugu, sei jokalariekin aurre egin partiduari eta oraindik ez daukagu erabakita, sei jokalari jokatu behar duten.